irudi bat web orrialde batetik hartu eta zuzenean sitean txertatu nahi baldin badugu, honako pauso hauek jarrituko beharko genituzke. Editatu orrialdea, eta orain lehenengo irudiarengana jo behar dugu. Etxaterako irudi hauxe aukeratuko dut. Irudiaren gainean eskuineko botila sakatu, kopiatu irudiaren helbidea. Sitera itzultzen gera, eta insert imagen egin ezkero, web adres aukeratu, eta hemen itxatxi kopiatutakoa. Onartu, eta bertan irudia agertuko zaigu. Gogoan izan beti gorde egin behar dela.